Orain artean entzulegoa, bapo ibilia zara, baina hartzazue janda edaten, eten aldian patxada. Hurbil gaitezen, horko aldera, hurbil gaitezen plazara, bertsoak arnaz pixkat arbezan, aizkolarien txanda da. Txabartegi bertu, baita txaiztek ere. Txabartegi bukatu Txabartegi, 5 minutu eta 35 segundutan. Eta mamiarena, txala bere bat. Ondoren berriro txanda eskolari hartuko